A partir de hoy queremos echar la vista atrás. Os preguntaréis por qué. En el año 1615 Andoain decidió tomar un nuevo camino. Fue una decisión muy importante, ya que después de llevar varias décadas unida a la población de Tolosa, cumplió un deseo que llevaba años añorando y se afianzó como municipio. Orain, 2015garren urtearen atarian, begirada atzera bota eta gertatu zena gogoan dugula, 400 urte hauetako ibilbideari erreparatu nahi diogu. Gaur egungo Andoaingo eraikuntzan parte hartzen dugun guztiok bat eginez. Horixe baita Andoain. Andoainen bertan jaio edota jatorri ezberdinetatik etorritako herritarren nahasketa. Euskal kulturatik abiatuta, gure herria den bezalakoa egiten duten kulturen batura. Horrexegatik aukeratu dugu Andoaindarrak 400 leloa. Andoaindarrak 11 garelako, Andoaindarrak 400 garelako. Los actos de 400 aniversario empezaremos prácticamente con el año nuevo. Ya a partir del 2 de enero se pondrá en marcha en esta misma sala la exposición Andoain más que 4 siglos. Y a partir de este día podréis disfrutar de diferentes actos de diferente tipo.